Saio hau Tolosako Peugeot-etxeak 2008 kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor. Amasa Bilabonako arratzain irristaketa taldeak antolatuta, herri lasterketa ospatu zen igandean, laugarren urtez, Bilabonako Santio jaien egitarauaren barruan. Eguraldia lagun izanik, jende andana gerturatu zen lasterketan parte hartzera. 60 haur eta 119 heldu besteak beste. Bertan, Tolosako irristaka taldea, Donostiako Donosti Roller, Basauriko Bas Roller, Gasteizko Marianistak eta beste hainbat talde ere gerturatu ziren Bilabonara. Gaurkoan Bilabonan duzu lasterketa patinatzaileek nolako ibilbidea da? Froba bat egin dut buelta bat emanez eta aurreneko partea nahiko ondo, baina bigarrena nahiko gaizki dago karretera, ibilbidea gaizki dago, asfaltoan gatikan, Eta batxeak eta badaude ere, horiek aplikatu? Desbideratu behar dira, bestela, gaizki. Herrikoia da eta, mantxo jungo geha, baina, arriskutsua da. Lehenengo urte duzu hemen Bilabonan parte hartzen duzuna? Bai, aurrenekoa da. Beste taldekidek aurretik egon izan du dia, eta beti esaten du etortzeko eta urten animatu beha etortzea. Noiztik zabiltzate patinei mundu honetan edo zerrat sartu zineten? Ni 4 urte edo emango ditut, Beñatokin kursilloan hasi nitzala, eta egia esan, bidegorrin beti ikusten genituen jendia patinatzen eta beti inbidia emate zizun. Egia esan urte behar dira horrela juteko, ondo teknika asko behar da, ordu asko, baina oso gustoa gabiltza. Maien ikusten dugu zuia beroketa lanetan zabiltzala, lehenengo urte duzu hemen Bilabonan parte hartzen duzuna? Bai. Eta nolako ibilbide iruditu zaizu? Lurra ondo dago ibiltzeko. Luzera 18 kilometro aguantatu behar dago, baina ondo. Zan ere kilometro asko dira, zuk entrenatu duzu edo prestatu zara? Bai. Eta nolako entrenamentua behar ditu patinatzaile batek? Guain hona ez txuri urdinen, ikastaro baten, Beña eta Zurmendikin. Eta, berekin mano a mano entrenatzen gaitu nahiz. Maia altua ikusi duzu, ikusiko zenituen hemen batzu patinatzen, nolako maia aurkitu duzu? Kaballerotarrak oso ona dira. Bereziki horiek, bestela beste gutxi ezatzi ditut. Nondi dator patinetako zaletasun hau? Txikitatik. Txikitan, 7 urtekin hasi nintzen nahiko paketea esan, eta gero, oindala urte batzuk, bizikleta pintxatuta edo neuka, beti patinetan juten nintzen ikastola, eta horretu nazten beti, fizioa, eta horretik. Soon as the fire is running wild, I will surrender to Fahrenheit, and I don't want to apologize. It's getting hot, and I'm burning up. Saio hau Tolosako Peugeot-etxeak 2008 kotxearekin babesten du. Tolosako San Esteban auzoan, Tolosa Motor.